jendeari laguntzeko, ez? Euskaraz hitz egiten, adibidez parkean edo bere umiekin hitz egiterakoan. Eta bueno, honek ematen du aukera, ba, jendea euskarara hurbiltzeko eta pixkat euskarari pixkat ahaztuta dakaten horiek eta berreskuratu nahi dutenei, ba, laguntza. Politxa da, bazkenian euskeria entzuteko ere bai parkietan ere, bestela ze txakurreri bakarrik gal. Ni pensar, eh. Eixa. Berba isi egiar da berba. Hori bia da. Danon artian, ez da? Ba, zorionez euskaldun sarra naizelako eta oso kontziente naiz beste batzuk euskara hurbiltzeko alegin handi egin dituztela eta orduan ba iruditze jata esku bat botatzea tokatze jatala. Euskarara erakartzeko eta errestasunak emateko. Oingo gurasua batzuk, claro, errestasunik ez ero lotzia, baina... Lotzia eta... Lotzia zela kentzena. Praktikia, hori bila da, praktikia. Aukeria eman bila. Hori. Ba, bereziki, alaben gaitik, euskaldun berri naiz, eta ba, aurrera begira, gainera, iruditzen zait, ba, saiatu behar detela, hobeto hitz egiten, ze batxutan, alabak ere esaten diate. Ama, hori ez da esaten horrela, esan behar dezu horrela, ba, bereziki horregaitik. Baina nahi dana aldutela egin, eh? Nahi dana, kafia hartu. Nahi da bena. Bendira juen ere bai? Batxa. San Blasakin? Batxa, txikitegoan ere, bide deike euskeraz, eh? Txikitegoan gainera bada egizu. Zemaz eta txikito gizu, euskera gizu. Esaten da bai. Exatamente. Konturatu nahi zamen, Goibarren etorri nintzanean, da euskeran ere bizitzan behar dut. Da, hizkuntz polita dela, uste dut ere bai, eta gustatzen jata. Da, umeekin konturatu nahi zere bai, da, ba, haiek komodua, bai, komodua sentitzen dira, nitaz euskeraz hitz egiten. Akademiatik edo tal kanpotik beste bide bat da, da bizitzeko euskeraz, da, hau da, aukera ona, ba, lotxa galtzeko, eta igual, bentsak ere bai, ba, jende berri xa ezagutzeko.